Hiru golpetan jan esne zopa. Itxaso barnetik badatoz itxasertzera, irabazi duten atxedena hartzera. Marinelak, arrantzaleak, olatuen taupak ekarri ditu etxera. Arrainez beteak ekarri dituzte kutxak, haiek jasotzeko portuan daude hutsak. Dendari txiki eta handiak elkar batzen ditu itxasoaren hizkuntzak. Enkantea hasi saltzaileek dute hitza, baina itxasandre bat ozenkizaien mintza. Gaur nahi beste, ohar zaitezte, zuek bizitzeko gugaltzen dugu bizitza. Legatzan 4 euro eta egal luzeak 3, ongi dakizue ez dela nitz diru. Hipertasunper merkatu horiek izerdia merke erosten ari zaizkigu.